Ataungo frontoia Jose Miguel Barandiaran ikastetxearen atzean dago. Egunero ordu erdiz ikastola pilota eskola bihurtzen da. Oain dela, 22 urte, frontoia intzanen, hasi ginen atxedenetan pilota txapelketak. Orduan, larritxonak hemen ibiltzen die, eta txikitxok anonan atzeko alden. Jonanderre, hemen ibilitakoa da, begaraien. Binakako finala dela eta Ataungo neskamutilak aztoratuta dabiltza. Aupa albizu dion pankarta prestatzen aritu dira. Baikor dira biharko. Nola ospatu behar duzue? Erki, txampainakin! Umeak ez ezik, ume ez direnak ere, une oro bizitzen ari dira biharko finala. Beste kontu getze bain, albizu gora, albizu dela danok. Albizu biziden auzoan, San Gregorion dagoen zutegi tabernan girorik ez da falta izaten herritarrak jokatzen duenean. Hauxe da, lehen da honemen, euki gendun giroa, albizuk azkenago tanto intzonen, danok tope, ilusiona uta, beira uste ambiente zeon. Jonan derren argazki txiki bakarra dago tabernan. Naikoek, oi? Guk behazuko hemen, personan urduan argazki, oi naikoek, rekuerdo bezala, bakarra kanpoti etortzen bai guzteko, baina guk beha ikustea hemen. Jonan derren aita ere, aritzen omentzen pilotan. Kostumbre bazon baita eskubiko hanke egin ba pelotea joa aurretio ba lurren nola jotzen zen, tristoan zaplastago etatu zen, eta pelota eman lehitzen zen, aitzege. Ataungo ordezkaritza izango da bihar Bilbon. Autobusek antolatzen egeituk, nahi dona jun, eta bueno, gero sarrera nahi, bueno, nahi aine sarrera ez dizkeu, baina bueno, izan diena kolokauta zereiak. Txapelarekin edo txapeli gabe, egun historikoa izango da Ataundarrentzat.